tarte hartuko ditugu 10 minutukoak, eta lehenbizikoa Enrique Fernández Borja, izango da fisikan doktorea Balientzako Unibertsitatean, gravitate kuantikori buruzko tesi egin zuen bera, divulgatzailea da, zientziaren arloan, eta orbitalaikateko gidoilaria da, Televisión Española. Ez dakizkigun gaizei buruz hitz egingo digu berak. Txalo bero bat. Arratsaldeon. Oso pozik nago. Bigarren aldia da, Passion for Knowledge-era natorrela. Eta, bueno, sartzen ari naiz. Eta beraz, zientziaz ez filosofiaz hitz egingo dizuet. Ez nola ulertzen dudan mundua. Mundua obra handi bat da, ezjakintasunaz eraikitzen ari garena. Badiru etorkizunerantz goazela, baina pentsatzen jartzen baldin bagara, zientzian zer dago galdera besterik ez dago, eta oraindik ez daukago erantzunik horietarako. No sé cómo va esto. Ez dakit hau nola da bilen, hori da nire lehenbiziko galdera. Que, bueno, perdón, esto... No... ¿Hay algún sitio aquí? Bueno. Que... Ahora, mire que bien. Bueno, pues este es el título de la charla, el placer de no entender. Y, claro, aquí podríamos hablar de muchas cosas, entre ellos, por ejemplo... Ez ulertzaren plazera, hemen gauza asko aipa ditzakegu, bizitzaren jatorria. Deformazio profesional daukat alde honetan, fisikaria naiz, baina bueno, gauzak okerrera egingo dute, ez? Gero matematikari bat horriko zaizuen, ni fisikan zentratuko naiz, eta batez ere, bi puntutan bat, fisika kuantikoa, nola ez ba? 130 urte inguru ditu, esan behar da gauza harrigarriak egin ditugula, ordenagailu kuantikoak egingo ditugula, harrigarriak, arazo errealei erantzun emateko, antibiotikoetarako adibidez, superbakteriak hor baita daude, izugarrizko arazoa da, eta laizter horri aurre egin beharko diogu. Hori nahiko erraza izango da, kalkuloak egitea alegia, konputazio kuantikoari esker, baina ez dago garrastorik ere, zer den kuantika bera, ezta? Eta hori harrigarria iruditzen zait. Nola hasi zen hori guztia, bonbilak ikertuz? Ez, oraingo hiek, LED horiek, baizik eta filamentu dunak, ez, berotzen diren horiek. Hau sistema termodinamiko bat, eta jende galdetu zuen, baina horrek nola ematen du, nola igortzen du energia? Hor igortzen energia tira, uhin elektromagnetikoa, luzera jakin batekoak. Gorputz bero batek energia igortzen du uhin luzera bakoitzagatik, eta horrek kurba bat sortzen zuen, hori laboratorioetan ikasten zen, eta neurtu egiten zen, kurba hori, urdina, berdea, temperaturaren arabera, filamentuaren temperaturaren arabera, hau, kurba ideal bada, jakina, gorputz beltzaren kurba deritzona, hori esaten zigun naturak, hori zen gertatzen ari zena, teoria honenak hartuz gero, Newtonena, elektromagnetismoa, termodinamika, aurre ikusten ziguten, uhin laburretan edozein gorputz berok lertu inbarko lukeela ematen ari zen edo igortzen ari zen energia. Beraz, gure inguruan zegoen edozein gorputzek, egin bergintxuela, baina hor krisi kontzeptual bat etorri zen, nola gerta daiteke hori. Eta hor dator Max Planck fisikaren mitologiarekin. Zainak esan zuen, energiak diskretizatuta egon behar zuela, eta hori izan zen aurrerapen handi bat natura ulertzeko orduan. Horrek, eraman gaitu, onartzera, gauzak leku batean, baina gehiagoan egon daitezkela, elkarri lotuak oso modu indartsuan, hala, kuantikoki lotuta baldin badaude, bi objektu naiz eta elkarrengandik banandu sistema berbera izango dela, alegia hemen zerbait ukitzen badut beste aldean ere sentituko duela, hori harrigarria da. Eta ben galdera da, zergatik gertatzen da, nola gertatzen da, eta erantzuna da, bastakigu. Biltzarrak, bilerak, liburuak, ponentziak, tesiak,
100 urte daramatzagu horri erantzuten saiatzen. Eta harrigarriena zer da, ez dakigula. Etorkizunean, ez dut uste, jakingo dunik, Joselinik esan duen bezala, enaiz biziko erantzun hori ezagutzeko. Eta hori harrigarria iruditzen zait. Ze gogora ezagun, bonbilak ikertzen hasi ginen, eta ordenagailu kuantikoak egiten bukatuko dugu, jakin gabe, kuantika zer da. Eta humiltasun ariketa handi bat da, ez planeta jartzen dituena, ez? Jarraitu gauzak egiten, baino ez dakizu ez egiten ari zarete. Kamioi bat itxuan gidatzea bezala da. Kuantikak gauza on asko ditu, materia ulertzen lagundu digu mailarik sakonenean. Zergatik dira atomoak ez da egonkorrak, hori jakin dezakegu, eta gainera jakin dezakegu nola osatuta dauden atomo horiek, hor barruan kuartzak, elektroiak eta muonak edo tauak, eta partikula bat eduzkogu baita ere bosoiak elkararen egina ekartzen dutenak, magnetikoa, ahula, fuertea, eta gero boson de Higgs daukagu, Higgs bosoia daukagu, horrek frogatzen du masak nondi sortzen diren, gainerako partikula horietan, gutxi gora bera. Baina, zer gertatzen da? Partikula hori 60ko hamarkadan aipatua izan zena, benetan gero 21. mendean aurkitu zirela. Baina hor masak 130 izan zitekeen, partikulen kiloak izango liatekenak, eta asmatu egin genuen. Partikula horrek 125ko masa bat dauka, gutxi gora bera. Datu ofizialen arabera. Baina hori, arazo bada, zergatik gure teoria onena kuantikoan oinarrituta esaten digu milaka aldiz pixuagoa, astunagoa izan beharko lukeela. Zer gertatzen da? Neurtu berri dugula partikula hori, balio bat daukana masaren aldetik, baina zergatik dauka balio hain txikia, milaka aldiz handiagoa izan beharko lukeenean. Alegia, gu materiaren edatzeari aurre egiten ari gara, ia iritsi gara adreilu txikienetara edo oinarrizkoena, orduan galdetzen gutenean zergatik partikula horiek masa daukaten Higgsen bosoira iritsi behar dugu, baina ez dugu ulertzen zergatik diren masa horiek diren modukoa. Badakigu masa ematen dietela, jasotzen dutela partikula horiek, baina ez dakigu nola, beraz, ez dakit, bide lagunen batzuk izango dituzte, ikusten ez ditugunak, eta orduan hurrengo zeregailuetan behar bada agertuko dira horiek, baina zer gertatzen da ez dira ateratzen ari dira. LHC-rekin, denbora asko daramagu, bide lagun horiek aterako zirela espero genuen, baina ez dira ateratzen ari. Eta arazoa daukagu ze, inguruko fisikaren parte handi bat azaltzeko gai ez gara. Beste krisi bat, gehiago interesatzen zaidana. Unibertsoa behatzen hasi ginen. 1929an konturatu ziren galaxia urruntzen ari zirela, grafika hau oso ezaguna da. Lerro zuzen hau marraztu genuen, eta norbaitek esan zuen, unibertsoa hunditzen ari da. Gaur egun, hori ikasle batek esango balu, suspenso bat jasoko lukeen. Pertsona horrek arrisku hartu zuen, ondo atera zitzaion, zuzen baitzegoen, arrazoi baitzuen, baina gaurko neurrekin badakigu unibertsoa zabaltzen ari dela, galaxiak urruntzen ari direla, baina gainera erritmo oso azkartuan egiten ari direla. Horrek garabatza beste parametro batera, kosmologian, aurkitzen dena Hubbleen parametroa, lotua dago haunditze abiadarekin, eta horrek esaten digu unibertsoaren aintzinatasunan zenbatekoa den. Neurketak egin ditzakegu ikusita galaxiak nola dijoazen urruntzen. Gero eta hobeto egiten dugu hori, gero eta akats gutxiago egiten ditugu. Beste era batera ere egin dezakegu ikusita
1982tik ona, neurketa batzuk egiten ditugu, gero eta hobea direnago ere, bi metodo oso ona dauzkagu, unibertsoan nola hunditzen ari den ikusteko, baina metodo horietako bakoitzak balio bat ematen digu, bi balioak ezberdina dira, beraz. Gure tresna honenekin unibertsitateari erreparatzen diogu, galdetzen diogu zein da zure adina, nola zoaz handitzen eta bi erantzun ematen dizkigu, baina ez dakigu zergatik ematen dizkigun bi erantzun ezberdin, eta hori zoragarria da. Ze unibertsoa zabaltzen ari da, zerbaitek eragiten duelako handitze hori, energia iluna, baina zer da energia iluna, ez dakigu, besterik gabe izen bat jarri diogu, baina ez dakigu zer den hori. Irudionekin bukatzen gustatzen zait, ze gogoratu behar dugu hau guztia dela, tximino batzuk lortu dutela, ez da, hilea galdu zuten tresnak erabiltzen ikasi duten, eta gaur galdetzen ari da, ze leku daukaten unibertso honetan. Beraz, gozatu ez jakite horretaz.